Eta hemen txegitugu bat, horrezko txanda, laugarren txandako lau traineruak, lehenengo kaletik, etxeko trainerua, zarezkoen bata, bigarren kaletik Ondare Bilarrak, hirugarrenetik Deusto eta laugarrenetik Arkote. Eta hortxe ba, lau traineruak, lehenengo kaletik etxeko trainerua, anima mutilak. Haupen bata, bigarren kaletik bote erra JG Ondare Bilarrak. Oantxe, 20. segundua beraz, baliozkoa, azkeneko txanda ere. Eta ja, dana airian dago, beraz. Hirugarren kaletik Deusto, eta laugarrenetik Arkote. Sailkapen nagusiari beira, nabarmen Zarauztarrak. Eta Deustokoak. Nabarmen aurretik Zarauztarrak 146 punturekin lehenengo postuan eta 3 puntura Deustokoak. Eta ja 20 puntu baino gehiago atzerago Arkote eta Ondare Bilarrak. Arkote eta Ondare Bilarren artean 2 puntu besteek ez daue. Eta kontuan izan, liga ontako hirugarren sailkatua igoera kanporaketara jongo litzakela, beraz, hirugarren plaza jokoan daukate. Gauzak joazten bezala behintzat, Ondare Bilarrak eta Arkotearrak, eta esan bezala Arkoteren alde 2 puntu. Beraz, asko jokoan oraindik, 2 traineru hauek, eta baita ere etxeko traineruaken batak eta Deustok. 3 puntu kontartia bat besteek ez dago bilan artean. Eta lehenengo sailkatua zuzenia hiloko litzateke lehenengo multzora, ligaren lehenengo multzora. Oraingoz behin Zarauztarrak izango liake, eta bigarren postuan dagon Deustok, hauek ere kanporak eta playoffa jokatuko lukete. Eta asteburua bi favoritoen etxean gaur Zarautzen eta igandez Deuston bertan izango dute estropa, beraz, gehiena jokatzeko duten garaian, bakoitzak bere etxean estropa bana. Eta horatu, Zarauztarrek 7 bandera irabazi dituzte baina aurtengo temporadan, eta Deustogarrek 3 bandera. Bai, traineruak 0 kaletik etxeratu zaitezkete. Noski bigarren ziabogarakin ez koinziditzia, guain pizkali horre dagoen nontan, arazoi gabe pasa, hemendik. Eta esan bezala, Zarauztarren eta Deustogarren artean partitu dituzte aurtengo bandera guztiak, bigarren multzo honetan. Zarauztarrek 7, Deustogarrek 3. Eta, azkeneko lau estropadak Zarauztarrek irabazi dituzte. Eta estropa batzutan gainea tarte handiarekin. Baina hoxe akaba, tarte handia hotxikila, bigarren Deustok egiten duen bitartien, puntu bakarra ateratzen zaio eta beraz hoxe daka. Estropa txarba nahikoa dela puntu horiek galtzeko. Eta 3 puntuko abantaila hori bertan bera gehiatzeko. Minutura dijoa, txanda hau.
Eta gogoratu, 5 minutu eta 18 segundoko denbora markatu dula Ibaikak, beraz, erreferentzia jarrita dago. Duen ikusiko dugu, iparraiziak ze eragin izango txanda honetan. Lau traineruak ziagoa eman da, eta barendirudi aizearen eraginez esango dugu, eta Ibaikaren lanon baten ondorioz noski, lehenengo txandako, baina denbora motelagoak markatu dituztela. Beraz, bigarengo ziagogen zaiongo geha ondorio fidagarriagoak ateratzeko. Eta hau esek dia lehenengo ziagoako denborak laugarren txanda honetan. Deusto, 5 minutu eta 31 segundurekin. 2 segundura Zarauztarrak, 5 minutu eta 33 segundurekin. Arkote, 5 minutu eta 34 segundurekin. Eta Hondarribiarrak 5 minutu eta 35 segundurekin. Deusto, primero Deusto, con un tiempo de 5 minutos 31 segundos. Zarautz, 5 minutos 33 segundos. Arcote, 5 minutos 34 segundos. Y Hondarribia, 5 minutos 35 segundos. Beraz, 13 segunduko tartia bitxan den lehenengo postuen artean. Eta agian aurten lehenengo aldiz Deusto eta Zarautz ez beste traineru batek eraman lezake Zarauzko trapu hau etxera. Ikusiko dugu, atento egon bera dakau beste tanetako denborei. Aurreko txandan ere antzeko zerbait gertatu da, joatako denboretan motelago jundia, baina bueltatzeakoan desabantaila hori buelta eman ahal izan duet traineruek, baina ikusiko dugu zenbateaino parekatzeian indarroiek. Ibaikak egin du bigarren ziagokan guainartzeko denborarik onena, 10 minutu 37 segundurekin, beraz hori da erreferentzia. Eta txanda honetan, dirudi Zarauztarrak eta Deustoarrak alkarri mokoka esango neuke, mentxe datoztela. Eta pixat atzera xiago beste lehia partikular, baina ez garrantzi gutxi jokin Hondarribiarrak eta Arkotekoak. Lentziarrak hemen, aberba. Ez dakit bihotzakin edo begiakin behirain eizen, baina Zarauztarrak bizka lentsi guzti ditut. Lehenengo kaleko olaska hauek aprobetxatuz. Gogoratu 37 denbora Ibaikak. Mantxe 9 minutua osatu due. Minutu terdi, dakae, balizara iristeko beraz. Eta ez dago gehiago eskatzeik, estropa bat ez dago gehiago eskatzeik. Txandan artian emozioa, txandan barenean emozioa, eta banderaren lehiari begira ere emozioa. Arkote laugarren kaletik, dotore, kriston olatu hartu du, palada honak eta palada asko gainera olatu gainean, eta ez dakiu estroparen branka ez duen behak hartu. Bien bitartean Zarauztarra, lehenengo kaletik,
Eta hemen goian girua bero-bero, Eska Armendia nahiko lan egin eta animo bat lau traineruei. Eta haupaen bata lehenengo kale hontatik, eta beira Arkote laugarenetik. Moentxe minutu erdi, Ibaikak eman dula Ziaboga, badirudi denborak hometze alde edo bintzat. Eta moentxe Arkote zuluan, eta Zarauztarrak hor zuerte pixkatekin. Lehenengo postua Ziaboga. Eta hometxe gala momentua. Hometxe momentua Zarauztarrak. Eta hortxe guain, haupen bata, irugaren luziari hasiera ematen, eta ez da emozio falta. Oio ipurdiakin gaude hemen, aiapuntan, eta Hondarbiarrak, Deustoarrak eta Arkotearrak ere lan bikaina egiten, lau traineruak, zoriontzeko moduan, eta batipat igual gaurko sorpresa bezala, Deusto ez daula bigarren postuko lehia hortan, Arkote sartu zaio lauretik, eta laugarren kaletik hartutako olatu horrek, lehian bete-betian sartu du, Arkote. Baina inorrez dago estorpadatik kanpoa, Eta bai, hobetu dituzte lehenengo aurreko txandako denborak. Zarauztarrek 10 minutu eta 28 minutu, 10 minutu eta 28 segundoko denbora. 2 segundura Arkote, 10 minutu eta 30 segundurekin. Hirugarren Deusto, 10 minutu eta 34 segundurekin. Eta Hondarbiarrak 10 minutu eta 38 segundurekin. Eta, bueno, gogoratu Ibaikak 10 minutu 37 segundu egin ditula, beraz, 9 segundutan hobetu dute Zarauztarrek Ibaikaren denbora. Eta Hondarbiarrak bakarrik izango lirateke Ibaikaren atzetik segundu batera oraingoz. Eta hortxe puntuak ere dantzan dabiltzan ez Arkote eta Hondarbiaren artean puntu garrantzitsuak gaur jokuan. Eta baita Zarautz eta Deustoren artean ere gaur puntu bat, baina gehiago ateratzeko moduan bai dira oraingo Zarauztarrak Deustori. Eta altxorra izango liake lehenengo postu hortan finkatze aldera. Tiempos de la segunda Ziaboga, Zarautz 10:28, Arkote 10:30, Deusto 10:34 y Hondarbi 10:38. Eta gaur Ziabogak erabakigarria izateko moduan, hirugarren txandan ikusi du Ibaikak gero nola atea jaun probetxu, bigarren Ziaboga on horri, eta Mundakaren ez ainon horri, eta hemen ere Zarauztarrak, suertia eta lan ona aldeko, segundu batzuk hartu behar izan ditue abantailan, eta ea bukaeraraino mantatzen dituen. Amale minutu mentxe estorpadak. Gogoratu, Zarauzko Arrano Elkartiak antolatutako estropada hontan, boleto batzuk jarri ditugula salgai euro banatan, eta sariak iaz bezala bereziak eta onak, lehenengo sarituak munduko edozein txokotarako
hegaldi baterako txartela eskuratuko luke, eta bigarren saria jasoko lukenak Turkiako edozein txokotarako 2 txartel. Beraz, bueno, premio goxuak mundua zehar bidaiatzeko, eta ea ba, boletuak erosi, bildurik gabe, eta ea tokatzen zaizuen. Boletoen zozketa igandean San Miguel Ligaren estropadaren ondoren egingo dugu, eguerdiko ordubi kaldea hortan, hementxe Aia puntako inguru hontan, beraz 3 egun dituzuen boletuak erosteko, eta bien bitartean bagoratu bihar eta etzi Euskotren eta San Miguel Ligen estropadak izango diala hementxe. Estropaden asteburu luze hontan Zarautzen. Eta 16. minuturantz Baiaziagoak emateko prest lau traineruak, ea ba, Ibaikak markatutako denbora 16 minutu 31 segundu. Zarauztarrak ja enfilatzen. Hortxe. Ibaikan aurretik emate duela. Bai, eta laugarren txandatuako lau traineruek eman dute buelta azkenekua, eta etxeko traineruak eskura dauka gaurko Zarautzaron elkartea 5. ikurrina hau, Turkish Airlines sarian izenpian, eta beraz emateu trainerua etxian gehatzeko moduan gehala gaurko hontan. Denborak hau etxek, Zarauztarrak, Zarauzkoen bata lehenengo kaletik 16 minutu eta 27 segundo. Bigarren Deusto 16 minutu eta 40 segundo. Arkote hirugarren 16 minutu eta 42 segundo. Eta Hondarribiarrak 16 minutu eta 47 segundo. Beraz, aurreko txanden denbora gobetuz nahiko erraz, Zarauztarrak lehenengo postuan eta bigarren postuan barkatu, 4 segundo Ibaikari, 4 segundo bakarrik Ibaikari, eta txanda bereko bigarren sailkatua Deustori 13 segundo aterata. Aber hemen zero kalian 2 piraguizte ikusten ditugu hemendik, favorez, arroka aldera gobeintzat urbiltze bazeate favore izango badan ontzat, eta zeuek ere berdin ikusiko dizue segunen estropada, beraz, hoxe eskarrik asko, kasoiteatik, kola gustu emateko, aginduak ematia. Tiempos de la tercera ciaboga, Zarautz con un tiempo de 16 minutos 27 segundos, Deusto 16:40, Arkote 16:42 y Hondarribi 16:47. Eta badirudi Zarauzko trainerua, etxekoen bata, azkenengo luze hau gozatzeko moduan daula. Eta ez dakit entzuten dezuen, baina hor laugarren kalian salidako linean parian zaudeten piragua horiek mesedez aurre edoatzea moitu favorez. Epaien lana ez oztopatzeko, nahiko lan egin hor piragua bolkatuta, baina mesedez aurre edoatzera favorez bi piragua horiek. Eta gure bizta hemen jarriko dugu, lehenengo kale hontan, enbata, etxeko trainerua bat hor, eta ja badirudi trapua eskuratzeko boleto guztiak dituztela.
Bueno, gainera azkeneko luzia gozatzen zauztarrak. Atzetik azkenian Deustok liga guztian zehar erakutsi duen bezala, lehenengo postu espada bigarrengoa eskoratzeko moduan, eta ondoren arkontekuak, eta azkenik Hondarribiarrak. Beraz, goza dezagun, batez ere etxeko jarraitzaileok, Zarauzko enbataren azkenengo metro hauetaz, aupa mutilak, aupa enbata, gozatu metro hauek, eta gozatu Zarauztarron animoez, aupa mutilak, aupa enbata, eta hor datoz, txintxo gaizka bere kaletik, baliza txurila estriborian utzita, eta olatu gainea, zoragarria, hola baga betxian bandera irabaztia. Aupa mutilak, zoriona mutilak, aupa enbata. Aupa gaizka eta mutilak, eta bigarren postu honetan, Deustoarrak. Baina ez dakipa, Ibaikaren demora hobetoko guen, ez etzemateu. Ibaika bigarren, Guantxe Deusto. Beraz, Deustok hirugarren postua izango luke gaur orokorrian, eta Zauztarrek 2 puntuko altxorra ateako lukete txalkapen orokorra ibeira. Hirugarren arkote, eta laugarren postuan, ezain urruti, baina laugarren postuan, Hondarribia Guantxe. Beraz, denborarik onena Zarauztarrek, 21 minutu eta 9 segundu, eta 62 eunenekin. Bigarren postuan tandan Deusto, 21 minutu eta 35 segundu eta 62 eunenekin. Hirugarren arkote, 21 minutu, 50 segundu eta 69 eunenekin. Eta laugarren Hondarribiarrak, 21 minutu, 56 segundu eta 84 eunenekin. Baina gauza zer dian, aurreko txandako lehenengo bileak, Deustoren aurretik sartu dianez, enbatako trainerua gaur 3 puntuko abantaia atera dio Deustoko traineruari, eta 3 gehi orain arte zitun 3 puntua gehituta, 6 puntuko altxorrarekin pasako ja urrungo estropa dara. Gaizka, ja ohituta aurten jatera bandera gaztintzera pasatzen da, eta hortxe da, eskua, besarka da, emozioa, poza, Sailkapen orokorreko premioa, lehen da bizi, 6 puntuko altxorra dute Zauztarregoain gaurko estroparen ondoren Deustoaren aurretik. Eta hortxe, gaizka, aupa enbata, eta hortxe bandera, Zarauzko ikurina, etxian, aupa nasi, aupa Joseba, aupa kuadrilla, zorionak bihotz-bihotzez. Eskua gora eta arraunak ere laizter izango ditugu goian. Jabituta mutilak, bakie. Eta aupa enbata, aupa mutilak, zorionak. Aupa gaizka, Zarauzko zaletuei bandera eta dortxala eskaintzen. Eta gora arrauna, gora enbata, eta urrun arte. Eskerrik asko.